Benafarroa. Kaixo, gu Agua, Ilargi eta Mikel gera. Gaur Benafarroko informazioa kontatuko dizuegu. Benafarroko hiriburua Donibane Garazi da. Donibane Garazi badere Donapelau eta Baigorri bera baino populatuagoak dira. 28.000ko populazioa du. Eremua 1.325 kilometro karratuko distantzia dute. Guztira, 39 mendi daude. Horietako mendirik altuenak Okabe, Txardeka eta Urkulu dira. Bi multzo nagusitan sailkatu ditugu. Alde batetik ibai gehienak Mediterranear isurialdekoak eta beste aldetik Kantabriar isurialdekoak. Donibane Garaziko ibaia Baigorri da. Baigorri Benafarroan hasten da eta landetan du beragoa. Bagiu Nafarroa Bearnoko eta landetako ibaia da. Paueko Uhaitzaren ibaiadarra den. Benafarroako klima atlantikoa da, epela eta hezea. Apirilaren azken igandean Nafarroaren eguna, Baigorri Nafarroa Behereko garaiaren arteko batasun kultura aldarrikatzeko. Donibane bidaia, Donibane Garazitik Tirakura, 6,6 kilometro. Gustatu zaizue banderaren bat? Eta argazki batzuk jarri ditugu. Besteak hau da Benafarroaren zatia eta... hau da este.